EH Bilduren Nafarroko arduradun politikoa da Miren Zabaleta. Kaixo Miren, egunon. Egunon guztioi, bai. Bueno, ezer baino lehen galetu arrizut, zure inguruko jendeak zer esan dizun akordioaren inguruan, etxekoek, lagunek, askotan neurgailu gisa ere balio dezaketelako? Bueno, ba, denetarik entzun baldin badut ere, nik uste dut gehienen artean albiste on bat bezala hartu dela. Behingoagatik, 82 urte eta gero, Iruñaren bihotzean dagoen ba, monumentu honetan esku hartze indartxu bat egiteko akordioa, ez? Eta kezkaz ere, bizi izan da, ba, azkeneko egun hauetan, bereziki ba, eskuinaren ezkerreko flanko honetan, ba, bizi izan ditugu hainbat eztabaida edo sortu diren hainbat eztabaida, ez? Baina oroar, albiste on bezala, hartu dela sinetsita nago, ba, esan bezala behingoagatik esku hartze bat egongo delako, eta esku hartze hori gure ustez ideologikoki eta politikoki ba, potentea izango delako, ez? Akordio historikoa zela esan da iragarri zenuten, pentsa noiztik, ez? Mai gainean eta esku hartzerik gabe egonden auzi izan den. Bai, gure ustez historiko hitza askotan erabiltzen baldin bada ere, kasu honetan erabat erabilgarria zen, hain zuzen ere denbora erreferentzia hori begiratu ezkero, ez? Guk bi helburu jarri genizkion gure buruari, akordio hau negoziatzen ari ginen bitartean, aurrenekoa zen egoera hau behingoz desblokeatzea eta irtenbide bat eskaintzea orain arte posible izan ez den horri, eta bigarrena zen eraisketa arkitektoniko batetik harantzago, bai ala bai, esku hartze horrek eraiste ideologiko eta politiko bat eskaini bertziola monumentu horri, eta uste dugu ba, akordionek posible egiten duela ideologikoki eta politikoki eraiste hori bultzatzea, ez? Azken finean beste hitz batzuekin esan da ere, frankismoaren eta frankismoak fasismoarekin izandako binkulazioa impugnatzeaz ari ginen eta ari gara, eta horretarako gure ustez akordio zabalak behar dira, hori gehiengoekin egin behar dugu, eta gainera juridikoki bideragarria den planteamendu baten gainean, ez? Ezin bai dugu ahaztu edo antzi parean daukagun eskuinaren indarra zein den, eta urte luze hauetan eta baita ere azkeneko hilabete hauetan, ba, eraikin hori dagoen bezala gorazarre egiten eta bueno, daukan arkitekturarekin mantentzeko ba, mugimenduak ere egin izan dituztela eta egiten ari direla, eta horren parean esan bezala ba, frankismoa eta fasismoaren impugnazio ariketa aliketa zabalena, ez, planteatu nahi genuela, ez. Eta hortikan aurrera, ba, etorkizunari begirako ekarpen bat ere egin, bereziki belaunaldi berriei hor zer utzi nahi diegunaren galderari erantzunez, ez? Ba, aipatu duzu, ez, mingarri izan da urte hauetan guztietan frankismoari gorazarre egiten zion monumentu hori hor izateak, eta aspaldiko eztabaida zen eraitsi izaera aldatu, bigarren honen ingurukoa da azkenean akordioa, zergatik? Bueno, nik esango nuke bigarren horren berradierazpenaren lerrotik baldin badijoa ere, ba, kombinazio bat dela, ez? Ez da, agerizkoa den bezala, erabateko eraiste bat, baina hainbat elementu eta simbologia frankista eraisteko apostu egiten du, barruan dauden marmolak, Mola eta Sanjurjoren kriptak, eta bar, eta bar, eta aldi berean gainditu egiten du eraistearen planteamendu dutxa, eduki bat ere sartzen diolako, ez? Eta ez da ere, bere horretan, berradiera bat, ze berradiera batek ez luke izango aldaketa arkitektonikorik, eta akordionen baitan ere sartzen da nolabaiteko monumentuaren kanpoko itxuraldatze erabatekoa egon behar dela eraikinaren balio sozial berriaren arabera, eta horrek hartzen ditu atzeko eta aurreko fatxada, eta bereziki ba, dominazioaren nolabaiteko erakusgarri izan den kupula, ez? Beraz,
ez da bere horretan eraiste bat, eta ez da bere horretan berradiera bat, ez? Pixkat biak batzen dituen proposamen bat da, eta bertan, ba, Marabillas Lamberto deituko den fasismoaren aurkako interpretazio zentro bat sortzea planteatzen duena, ez? Bueno, badakizu kolektibo batzuk ez dutela begionez ikusi, ez dakit, eurekin hitz egiteko tarterik hartu duzuen edo hartuko duzuen? Ari gara, bueno, lehenik eta behin esan izan dugu, eta hori nabarmendu behar da, elkarte memorialista asko daude Nafarroan, eraildako pertsonen kopurua ere oso altua delako gure herrialdean, gure eskerrak eman behar dira ere, ez, ba, elkarte horiei posible egin dutelako, ba nolabait ahazturaren arresi hori urte guzti hauetan botatzea, eta hortikan aurrera bueno, mugimendu memorialistaren zabaltasuna ere aipatu nahi nuke, ez? Badaude elkarte memorialista asko, aipatu bezala, hoietariko askotan, ba, iritzi ezberdinak egon badaude, baina mugimendu memorialista hori baino zabalagoa ere bada, badaude ikertzaileak, badaude indusketa lanetan ibilitakoak, badaude antolatu gabeko hildakoen senitarteko ehundaka edo milaka batzuk, eta hoien aldetik ere jaso izan ditugu ba iritzi onak akordio honen inguruan, ez? Hortikan aurrera, egia da modu eraginkorrenean antolatua dagoen memoriaren mugimenduaren baitako zati handi bat, elkarte memorialisten zati handi bat batek bueno, ez duela begi honez hartu akordio hau, ba, helburua jarria zutelako nolabaiteko eraistearen planteamenduan, ez? Eta guk uste dugu, bueno, ba, hemendigan aurrera erreflexioa eta elkarlanerako bide bat zabaltzen dela, bidea luzea izango da, hau dena eraldatu bitartean, hor eskua zabalik, beti bezala, eta esan bezala, guretzako eraistea kontu arkitektoniko bat izan daiteke, baina baita ere ideologikoa eta politikoa, eta ziur gaude bidean, ba, topatzeko aukerak aurkituko ditugula, ez? Eta hortikan aurrera bai estatzea ere, bueno, ba, eragile politiko bezala, herritarrei hitza emana geniela, irtenbide politiko bat bilatzen saiatuko ginela monumentu honeri, jakinda monumentu honek daukan karga simbolikoa eta emozionala zein den, eta hori saiatzen ari garela, ez? Uste genuen, ba, irterari gabeko puntu batean aurkitzen ginela, uste genuen aurrera urrats bat eman beharra zela, ba, gauzak zeuden bezala gelditu ez zitezen, eta zentzu horretan, bueno, ba, bidean zehar elkar ikusiko dugulakoan eta elkarrizketan jarraituko dugulakoan sinetsita gaude, ez? Bueno, frankismoari gora zer egiten dion monumentu hori 2024 año iristearen arduradun garbi esan genezake UPN dela, eta akordioaren ostean hauxe da esan duena. Una resignificación hubiera entrañado, pues, que en lugar de ser un monumento dedicado a un enfrentamiento civil por un bando, pues que se dedique a otros usos. Y sin embargo, han decidido simplemente cambiar de bando. Es decir, donde se homenajeaba a los muertos del bando franquista, ahora se van a homenajear a una persona represaliada del otro bando. Del otro bando. Esaten duena Marabillas Lamberto, neska gaztea da. Miren, zer iruditu zaizue, Sánchez de Munainen hitz hauek? Ba, nik uste du laburtzen duela primeran eskuinak pentsatzen duena, eta jartzen gaituela ere parean daukagunaren tamainan, ez? Eta hori izan beharko litzateke deialdi bat ere,
ba nolabait ba ezkerraren eta demokraziaren alde gauden herritar guztien indarrak biltzeko, ez? Azkenean Marabillas Lambertori egiten dion erreferentzian esaten du beste bandokoa zela, esan beharra da hitz egiten ari garela 14 urte zituen neskato batetaz, frenterik etzegoen herri batean bortxatuta eraili zutenaz, beraz uste dugu hori esatea beste bandoko biktima bat zela, ba, izugarrikeria badela, ez? Eta horreri lotuko nioke, bueno, ba zergatik izen hau, ez? Faxismoaren kontrako interpretazio zentro honetarako. Bueno, ba, badakigu monumentu honen simbologia zein den, badakigu zeri gorazarrea egiteko, gerrari eta frankismoari gorazarrea egiteko eraikia izan zela, eta uste dugu simboloekin borrokatzen direla, eta iruditzen zaigu, bueno, ba, Marabillasen simboloak adirazten duela ezerk baino hobeto gerran eta ondorengo frankismoan hemen gertatu zena, ez? Eta hortikan aurrera iruditzen zaigu, bueno, ba hitz egitea termino hoietan berradierari buruz ere neurri ematen digula, ez? Beraientzako berradiera izango litzateke hor ez dakiz zentro komertzial bat, taberna bat edo dena delako bat jartzea eta hor gelditzea, ez? UPNek PSN izan zuen urte askoan babesleku bere politikei eutsi ahal izateko, orain akordio horreko hasten iragarri zenuten, ez dakit memoria kontuetan Indarra Aurrerakoien artean eta bereziki PSNrekin ikuspegi komunak dituzuen maiz topatzen zareten edo batzutan uste baino urrutiago zaudeten. Ba, pentsatu nahi dut akordio politiko honek ere horretarako, ba, hausnarketarako parada eskaintzen digula. Egia da, memoriaren politiketan PSN eta UPN hamarkada luzez eskutik joan direla, eta egia da ere akordio honek faxismoaren aurrean eta garaiko frankismoaren aurrean nolabaiteko, ba, elkarlanerako espazio berriak sortzen dituela, eta hori guretzako oso albiste ona da. Esana dugu, ez bakarrik monumentu honen inguruan, munduari begiratuta ezinbestekoa zaigula gutxiengoen gainean eraikitako frente amankomunak eraikitzea. Badakigu nola dagoen Europa eta zer nolako norabide autoritario eta eskuinerantzkoa hartzen ari duen. Estatuan ere hortxe daude mehatxuak, eta guretzako albiste ona da espazio guzti honetan faxismoari eta frankismoak suposatu zuenari aurre egiteko balio amankomun batzuk erdiestea, ez? Beraz, nik uste dut zentzu horretan albiste ona dela. Eta hurbila gora etorrita ere, nik uste dut azkeneko urte hauetan nabarmenak direla, naiz eta gehiago nahiko genituzken, eta beti horrela aldarrikatuko ditugula, motivazio politikoko biktima ezberdinen aitortzak ere ematen ari direla Nafarroan, eta horrek ere, bueno, ba, hurbileko gatazketan ere egondako egoeren inguruko irakurketa osoagoak baimentzen dituela, eta norabide horretan lanean jarraitu behar dela, ez? Azken horri helduta, PSN-erekin gai tabu batzuk apurtzen ari dira? Bueno, nik uste dute bidea egiten dela eginez, eta 2019an Maria Txibite lehendakari gertatu zenetik EH Bilduren abstentzio bati esker, ba, urteak aurrera doazela, gero eta handiagoa dela Nafarroko eskuinen eta gehiengo aurrerakoien arteko arrakala, umiltasunez, baino harrotasunez ere esan dezakegu EH Bilduko papel edo paper ezinbestekoa jokatzen ari duela. Politika publikoak norantzko zehatz batean bideratzari begira, baino baita ere
horrelako gai gakoei begira, ez? Beraz, guk uste dugu, bueno, ba, bifurkazio bat ematen ari dela, eskuinaren eta gainerako gehiengo aurrerakoiaren artean, hor, bueno, ba, gu ere arraun egiten ari garela eta gauzak norabide berrietan arakatzen ari garela, ez da? Bueno, gaitabu bat, peserarentzat maiz euskara izaten da, eskubideak ezin direla zonifikatu, zenioten politika orokorreko pleroan, ez dakit prest ikusten duzen PSN alako klak bat egiteko arlo horretan ere? Ba, ezakit prest dagoen edo ez, baina gero eta gerizko hagoa da, Nafarroan, bueno, ba, euskararen auziak, ba, aldaketa estrukturalak eta sakonak beharrezkoak dituela, eta uste dugu, bueno, pues, berandu baino lehen, horreri heltzeko momentua ere iritsiko dela, ez? Egia da, ba, ez da bai da, zaila dagola oraindik ere, baina esan bezala, bueno, uste dugu berandu baino lehen iritsiko den eztabaida bat dela Nafarroaren demokrazia, berdinzaletasuna, anistasuna, denon ahotan dagoen momentu honetan ezinbestean euskara guzti horren erdigunean dagoen balio bat denezkero, ez? Ba, Mine Zabal, eta beste ordu bete gustora aritzeko gaia bagenituen, baina gaur hemen utzi behar dugu, beste egun baterako egin beharko dugu itzordua, eskerrik asko Naiz Irratiaren deiari erantzutearen. Eskerrik asko zuei, bai. Osakada bat agur.